Kaixo, hau pazitalko 8 ordu, espero du 8 ordu ez egitea, bino pare bat igual bai. Igual gehiago. Baina ezin horri esan, Vale, uste dut audia konfiguratu dudala. Fijatu naiz OBS bakarrik daukat jarrita, eta Firefox. Firefox eta OBS bakarrik, eta ordenagailuaren puza eguneko egunean daukat. Vale, orain zer egin behar nuen? Ruby best, ja best, tu. Zenbat ordukoa da zuzenekoa, edo zenbat ordukoa da jokua. Jokua jartzen ditu 26 ordu, eta zuzenekoa ez dakit. 2, 3. Jokua 26 jartzen du, nire Excelean. Eta Damazkit, 12 gutxi gora bera. Gutxi gora bera 12. Hau bekaitza, zelan. Hasi berri, pixkat oroitzen zer egin behar nun. Zitalko Windowseko exekutable bat egin berri dut. Ze moduko exekutable bat? Birusa. Kar bat. Laruga Ruins. Hau izango da. Eta exekutatu duzu. Eta ze gertatu da? Kino eraman dute. Herria sutxitu dute. Instala bat egin diot eta guzti. C++en. Instaladore bat egin baduzu olakoa jarri behar diozu musika banpineroa, Windowserako baldin bada. Hola, 2000 garren urteko instaladore
Oiek bezala. Chiptune, bazeuden chiptune baita ere, garai hartan, bai. Bazeuden chiptune modukoak baita ere. Nik uste du gehiago zela... Crack! Hemen desmotivatu daude. Indarra duzu. Indartxo egin, geroz eta gehiago. Goto tirano lair. Ondo, eskatzen ari da daktila izango dela pterodaktil bat egan egiteko. Daktilness and keeper will help. Careful island. Vale, gora igo behar dut orduan. Bide hau egin nun. Bai, lasai. Aila zainduko dugu. Aberlas, ailas. Take guzti hau dena suntxitu delako da. Hau ez zegoen irekia lehen uste dut, edo ez nuen ikusi. Hemendik bai etorri nintzela. Bueno, honek suntxitu nindun atzo. Hirurogeita hamabi, oraindik kristonak entzen du horrek. Xista. Gaur egungo crack eta bideojokotako crack eta olakoak edukitze dituzte. Horrelako moduko key... Nada? Keylogger esan behar nuen, bino ez. Key... Bueno, keyak ateratzen dizkizun... Osa, giltza virtualak ateratzen ditun programek. Jarraitze dute edukitzen hola musikota eta bar, edo ja dire simpleagoak. Keylogger dira, ez dira keylogger. Key creator. Neumina ematen dira. Horrekoan egon nintzen bat probatzen, hola pixkat ilegala. PDF-etarako. Jendea flipatzen dut nola jendeak nahiago duen erabili programa super zarra. Igual gaur egun ja ez daukala... Ez dakit, igual gaur egun lortu dezakezula programa bat pixatzen dula askoz gutxigo, egite dizula gauza bera.
Baina jendea nahi du... Ez zaio gustatzen aldatzea. Igual dire errexagoak, gaur egungo programak. Baina ez nahi dute... 2005ko PDF Pro, no seke... Nik flipatzen dut. Zain ez daukadalako denbora hundirik nire enpresa, no? Ni lan egiten duen enpresa, dino... Pixkat aurrerago denbora gehiago daukan einan ari naiz esploratzen beste motako softwarea. Bueno, beste motako software librea. Gauza ezberdinak egiteko. Pikutara. Hori bai, haber lortzen dudan jendea konbentzitzea. Ja, egon da mago bat sistema eragile libreak jartzeko eta entzun behar ditut izan komentario kurioso bat. Tipo, neri, eske Windows aldatu gara, neri ez jarri Linux arraro bat, bino jartzen baiazu Macintosh? Super content. A ver. A ver. Osea, ez duzu, zure aitzakia da, ez duzu aldatu nahi sistema eragile zen, dena da ezberdina, dena da raroa, baina bai aldatuko zenuke Macintosh batera. Okay. Eta horrela gaude. Crono, hace susto. Ez utzi guatzean, Agian denok hilko gara. Bueno, denok hilko gara batera. Noski baietz. Tiranos Leir izen bikaina. Ai, zein hartu beharko nuke. Ezken Marle da gehien rekuperatzen duna. Bizitzagatik. Ai... A ver... Marlen Mugo. Nahi duan tokira gun ninteke, Ez dirudi. A
berriro errepikatzen da, ez behin da berriro errepikatzen da, ez juteko pikutara. Zer da, futurista? Hemen ura dago. Zen konprobatzeko edo non jetxi nintekela, hemen ere zeo zer badago. Kuriosoa. Hemen ez dirudi ez zer dagoenik. Osea, punto interesgarrienak izango lirateke, hemengo irla uarte bakarti hau, eta hemen dagoen gauza hau. Zentzu gabekeria hau. Haupa norbait, zelan, nola dijo hori, zemuz eguna. Hasi besterik ez naiz egin, jun naiz pterodaktilo bat hartzera. Eta Sunkip. Eta, bueno, pues pterodaktiloekin ari naiz, buruko mina, zure bai. Baina ongi, bueno, behintzat. Nik eduki dute, atzo edukin un amago hori, pixkat zeo zer inkubatu izan banu bezala edo, bino uste dut gaur, ondo nagola. Ba, hemen ez dago, ez errez. Eta hemen arrain zoparen ondoan, ba, hu etorkizuneko zerbait, Tiranos Leir. Zuzenan ere gana etorri da? Horrek ez duz zertxorek entzen. Hala. Horrek ez buen xoket. Hori izango da dinosauru bezala kontatzen duelako, igual. Dena den, uste dut hobe dela normal erasotzea. Revise from shock. Uste dut futurista zela kanpotik, bino igual ez da futurista. Ezkerreko hori ireki beharko da. Eta holaxe. Hemen egon dire ekaitza eta zitalko, ez dakit ordi jarraitu duten. Hitz egiten ekaitza egindula instaladore bat karkarkarrentzat. Así que habemos programa. Eta esan diot jartzeko bumping pixkat, hola, 80. Hamarkadako 2000. Urteko hau izango da. Agur. 2000. Urteko instaladoreak bezala. Oso tekno ere bat zeukaten edo dance, gehiago dance, bumping eta dance gehiago entzun ditut nik. Tipiko crack dauzkaten instaladoretan eta horrela.
Baina uste dut ez diala kaso handirik egin. 176 euro bateko mina. Ai, jaten dituzte. Gustatzen zait, deitzen gaituztela... nola da? Apes, hau da... tximinoak, ez? O tximuak. Beraiek reptilianoak direlako. Nintendoren pelikula honena bezala, Super Mario Bros. Lehenengoa, originala. Bira, gure laguna. Ezin duzu hori zuntxitu. Botoiari eman, txikita. Bueno, animazioagatik bakarrik merez izan du. Hau indarra. Ailak ez du galduko. Zerbait erakutsiko digu? Arrautza moduko hiek objektu dira. Imagino erakutsiko diguna dela beste aldea irekitzeko gakoa. Eskerrik asko. Aila gutxif. Ez zara hain weak, lasai. Hau botoia da, ez? Banengoen ba. Zara inze? Ezakit nola ditzuko den etxera. Ja. Ez dut pentsatu. Da, beste... Uste dut justo etorri baino lehen, beste 6 pertsona... Ez, ikusi duzu, beste 6 pertsona do salbatu ditugu, ez dakit nola jundiren. Igerian ez baldin badi joaz? Edo nire pterodaktilo bat hartuta. Ez dut ikusi jogur baten bila joan nahizelako, bueno, ba... Ba, ala suertatu da. Hemen egongo dira, Bira. Zer hau da dena? Agur. Beldurrik ez. Onda bizula jogurra. Ni crossfitatzen baietzer hori nora baitera. Crossfitatzera jun naiz. Gero gauzak erosi. Gauzak erosi, etxeko janaria eta hola erosi. Eta itzuli naiz... Zer dudan itzuli naiz? Zakit, azkenean 6 eta pikotan jarri naiz bazkaltzera.
Así que 1016. Bazkari izan da afaria. Ziot, zer kendu. Shock. Zeratatzen aterra sauru horrekin zenbat bizitza dauka. Vale. Manengo emani. Cat attack. Bolt bite. Bazen garaia Kronorekin eraso bat ikasteko. Zer gertatu da, erori naiz? One revive. Zer da, hau? Dut oso ondo ulertu da. Bolt bite. Pertsona bakarrak. Cat attack. Slash. Oi, bala ostra. Horrek sendatu duela. Eta hilda bera bakarrik. Estanda egin duelako. Ez dut ulertzen. Aurretik ez dut jun. Jun eta atzetik ez da, Ez du logikarik. Ez dut hemendik ez da ere jun. Ez hemendik. Eta no hartu nezake hori. Ceratopper. Zuk ere ez duzu ulertzen, zer da Ceratopperra? Ah, Topper, claro. From the top. Ehun da hogeita lau bino, a ver. Talde batetik edo bestetik irten da ere. Toki berera ninjoa, edo hau toki ezberdina da, igual maila bat gorago nago, ezta?
Volcano. Laurunda malau. Igual beste toki batetik. Zo jodido bere lagunari. Behind. Gustatzen zait hor efektu egiten duena irekiko balitz bezala, eskubietara gaztelu gehiago dagoela esanez. Vale, zergatik ez. Shock. Tontotua gelditu da, Terrasaurua. Etxera. Honek ze irekiko du. Beste atea. Zuzenen eraso hauei eta ikuta. Vale. Jesús, pixka galitu nahiz hor ataskauta. Bai, jaisten zaiola defentsa, txo. Behin bakarrik eman da, defentsa piloa jaisten zaio. Hau patazio... Ba, hementxe. Krono pixka gehiago aurreratzen. Jesús, ez dira maitzen hauek. Zelan zu, zelan eguna. Ondo. Ia baina etxea edorri nahiz bain. Eta ez egon.
Iti Fresker, Zaupailargi... Jokua, pues igual izango da... A ber, Super Nintendon zenbat joku jostatu ditut nik. 21 pasatu. Igual izango da nere top bat. Ez dakit top bat esateko modukoa, ze joku ezberdina daude. Bino top, bai. Onenetarikoa, bai. Super Nintendoko niretzako joko onenetarikoa, orain artean, esango nuke baietz. Tonikoak. To the shit. Bai, gero nahi baduzu oroitarazte jazute, nire bizitzako top. Nire bizitzako top ez dakit esango nuke, ez hori ez dut uste. Bueno, ez dakit. Ez. Ez nagoari flipatzen hain beste, bino gustatzen zit asko, eta jarriko nioke tier list bat ingo dugu gero Super Nintendokoan eretzako. A ber, tipo honek zesan da. Azalas in the back. Azalas in the back zertaz ari da, bere atzean dagola eta ez dugula ikusten, oso crossfitero dagolako edo zergatik. Nahiko atzera botatzen ditu besoak, normalean olako gimbroak ipurdiko azala. Olako gimbroak ez dira atzera iristen. Horregatik bilatze dute beti daude obsesionatua bikotea bilatzearekin eta hola. Hola badute norbait dutxatu ondoren bizkarra garbituko diena. Horregatik igual ari da azala indebak. Bueno, ez du besterik esaten. Segura aurka borrokatu nahi du. Hold it. Hemen Nizbel garaitua izan zen. Nizbel bi! Hau nola zen, honi eman behar zitzaion gauza elektrikoekin, ez? Bolt Bytonek kristonak entzen dio. Zena dugu naiz. Ze ona kombinazio hauentzako. Eta ailari jaste bat ere bai. No, aila nahiko azkar. To. Beste bat ez bada. Ailari jaste pixkat baita ere, naiz eta oso azkar igotzen zaion barra. Iaia besteak abilu honekin aina,
Hain zergatik tardatu behin, beste? Punterra. Que 1000 eta piko, txo. Segituan erori da. Pim, pam, pum. Gordetzeko berriz. Gordeko dugu. Unnatural selection izan da. Oian, hor gaude. Hendik ez. Bai, urrengo partxean mesedez aila. Nerf. Ba, jokoa bai. Jokoa atsegin dut egia esan. Historioa interesgarria da, ez du gehiegi. Pertsonaiak ere, bueno, batzuk beste baino gehiago, Osa, krono igual nahita eginda dago ez ezer esatea eta hori, bakoitzak kronoren gatik hitz egiten dugu, orduan tipiko pertsonai isila. Aila nahiko arketipika da baita ere. Marle naiz eta arketipikoa izan, baditu bere gauzak. Frog da honena igual, gauza ezberdin gehien dituena. Hala, pikutara. Eta hau izango da irekitzekoa. Ez, ikututa irekitzen zen. Baina ezakit, atsegingarri egiten ari zer jokoa, interesgarria da, historia ere, nahiko interesgarria. Grafikoki mundiala da. Soinu aldetik ere bikain dago, dituz zenbat efektu dauzkan, horrek ez dio hostiarik entzen. Borroka sistema originala da. Pentsatu behar da baita ere, garai hartan aber zertzego nola antzekoa. Hene. Zortzi, ez dut. Pentsatu baita ere ez, Final Fantasy 6 asko atsegin izan nun, historia asko gustatzen zait, toki asko gustatzen zait, bigarren zatiko esploratzea ere gustatzen zait asko. Eta garairako oso ondo dago lege. Hori ere kontutan hartzen du. Kostatuko litzedak, tier bat egitea. Ze gainera joku nahiko ezberdinak jokatu ditut. Super Nintendon. Neri begira gelitu da eta ez nuen ulertzen. Orduan baita ere pixat zerk erakartzen dauen, zer... Batzutan baita ere da garaia, ez? Garaiak nola rapatzen daituen, azala, hemen zaudete, bai.
hemen amaitzen da, seguro bidaliko diguzula zure tropa guztiak. Beste triceratops bat hirugarrena. Banengoen banik. Koldarra. Ai. Naiz fijatu hemen. Beste ceratoper bat zegoela. Zer dugun hemen? HP 85 bakarrik. Ze broma dago. Ez dut matematikoki oso ondo egin. Dira txerren honek ze prestatua zigun. Red Star. Hoi zer da? Fall. Igual Red Star hori meteorito bada. Bueno, ez. Black Tirano bat. Zondo gina dagoen, ze beldurra. Vale, bi bakarrik hautatu ditazke. Horri ez diot, ni hostia zen. Psikokinesis. Ai ama. Ai ama. Ai ama. Hola, gauza gutxi ingo dugu. Hemen joko oso guai dago, bai. O tirano, osauru hau baitare. Zakit horri jo behar dio dan, o zer, baina hola jarraituko dugu, rato bat behintzat. Saiatuko naiz, bolt baita egiten, ea horrek desenteko kentzen dion edo ze arraia. Jazte kron hori. Ai ama. Nezio askorik kendu horrek. Ea hila salbatzen dudan. Psikokinesis berriz. Horri
ez diote zertxo ere kentzen. Ez zertxo ere, ez du ez da merezi. Katatak egiten badiot. Magia desente kentzen di horri, bino bestea kakazarra, Espero trampa bat ez izatea. Krono musikatuko dugu. 230 piko, asko da. Break HP down. Hilda. Eta honi zer egin behar diot orduan. Orain bai kentzen dio dela. Ega Volt Baitek ze kentzen dion. Krono rekargatu behar du, dena den. Mila. Ez aurpegi garri du. Buah! Lau? Hiru? Aiz bi daukagu. Hau palazto txapel, zelan jundaguna. Volt Bite jarraituko dugu, bi gelditzen da zezkio, ez dakit zer den bi hori, ez dakit zer esan nahi duen. Volt Bite, topera Volt Bite. Hau asko kentzen die dinosauruei, eta nire eraso horrena da. Volt Bite, amaiera arte. Ez zaizkite mepe asko gelditzen, baina tira. Bat. Beldurra diot, ez dakiz egertatuko den. Huts. Ostra. Bueno. Ze Final Fantasy klase dau. Chrono Trigger. Eta borrokak ez dire txandaz. Eritxuen behar da, rekargatu arte bakoitzaren barra. Eta hola egiten dituzu botereak. Horrek ez du ezer kentzen.
hilko alda. Baina Final Fantasyen sortzaileena da, orduan eraso pilo bat ezagutuko dituzu. Kunterra. Volbite Forever. Nori bota diot jastea? Abiadura, nori bota diot? No, abiadura ez da presa. Ah, vale. Lau. Hau kronoentzat, eta Volbite jarraituko dugu. Kunterra. Luzeak dira, Borroka batzuk oso luzeak dira. Eta honek berez ez dauka ezer berezirik. Hatxardeon lasti. Aurreko bossa, Magus, hoi baizela zaila. Juten zen aldatzen bere elementu aldatzen eta eraso bertzen nion bere elementu berarekin. Azkena erasotzen zuen elementuarekin eraso bertzitzaion. Hilko altzera. Ez dirudi, hil nahi duenik. Bai... Amaiera. Hala, lurretik, narrastiak bezala. Baina zergatik borrokatu zute amaiera arte ez dut ulertzen. Nork egin dizue aurka? Meteoritoa datoz. Eta izotzaren aroan geldituko gara. Labos? Mira, ze efektua. Hori ustu dela Labos. Aurrekoan suzko bola bezala agertu zen. Labos errepresentatzen zuena, bituz ze efekto politak. Labos da meteoritoa. Ailas Warlock esan nahi du sua. Eta boss haundia. Su haundia. Honekin gelditu, Bueno, badakigu Kino nola zen etxera itzultzekoa. Zagoz badatorrela. Santo Kino. Zari zera. Azala etorri. The powers that be have spoken. The powers that be have spoken. Ez du zentzurik esaldi horrek. Zeri udaztuko. Etorkizuna ze etorkizun. Ez dugu etorkizunik. Badugu bai, lasai.
Bim! Gozatu grafikoekin. Lagoz hemen jetxi zen. 3.8 horiek daktilak izango dira. Krono guazen Lagoz hori den tokira. Menda? Bazpa gordeko dut. Hau Paibaioz zelan ate bat mugitzeko. Zelan Ibaioz zemuz eguna. Ate hau Lagosek egina da. Lagosek sortu aldo. Lagosen aukaz dut uste ezer egiteko gai geranik. Eguna lanean beraz oso interesgarria ere ez, bueno, etzera bakarra izan. Ni, bai ama, Amabi BC Before Crash izango da, Before Crashing, hotza. Nik ere zerbitzu minimoak egin nahian, eta nola da Chrono Triggerrena estimazioa betetzen ari zara? Ba, ez dakit zenbat ordu narabil orain, ordu bat, 13 ordu eta 26 dira. Berez, 26 markatzen zuen. Skyway. Hau zer da, etorkizuna. Bai, demora aldetiko 26 markatzen zitun. Nik neukan zera hortan, webgunean, eta 13 dara mazkit. Hori da esan nahi nuena. Ze guai mundu hau. Enasa. Ongitorri Enasara. Ametxetan aurkitze dituzte jakinduria. Hauek dira Masa eta Mune ren arrazakoak. Ametxen mundua. Kaixo. Bowling ball batek nola posible du ametxe egin? Hau zer da? Goian dagoela utzilo egiten ez, hemen mundu guztiari hitz egiten zaio. Ez dago.
Gure patuaren maisua gara. Nere amonak zeukan ni esnatzeko era kuriosoena. Nere ondoan jartzen zen, neri begira. Eta azkenean bere presentzia sentitzen nuenean, esnatzen nintzen hola pixkat erdi sustotxo batekin, eta galdetzen zidan, esna zaude? Eta nik, a ber, orain bai. Ene. Gora monak, bai. Gaina beti horrela, Beti berdin. Neri begira, hola? Euskalo, ez dakitzen denbora egongo zen niri begira. Blackbird Airship. Hemen ere Airship bat lortuko dugu. Boi. Begira hilearen kolorea eta arroparen kolorea. Begira hilearen eta arroparen kolorea. Magus izan daiteke. Galdetzen izun horreko 73 aldiak ez zenituen entzut. Klaro, baina ezin jakin. Nik uste dut Magus dela. The Black Wind Howls, hori Magusek esaten du. Haize beltzak ulu egiten du. Magus da. Zuetako bat hil egingo da. Eskerrik asko. Botere ezberdinak dira. Eta hango da ura eta... Hau da urarena. Eta hortik egongo da beste bat. Horbean akaso. Irekiak utziko ditut? Sua. Haizea. Haila seguro ez dituen estadistikak ez. Liburu bat falta da. Dorin naiz. Dorin. Hau japonieraz, dream. Ez? Dream. Gaina esaten dit nora jumba. Piramide hori badakigu non dagoen. Beste toki batean. Mysterious energy. Open we, the enlightened ones cannot open it. Even we. Piramid. Ba, gin toniko baituzu? Thank you. Mitotonikak ere bai? Berreun HP, 500, full tonic. Gealak ere bai, total ez dute zer balio. Revive. Baita ere, vamos, to sobraos. Eta Shelter Skelter. Topera. Sonda. Iron Sword, ez dugu behar. Bronze Mail.
Ez, nik Proton Mail erabiltzen dut. Gold Helm, jarri dezaiokegu. Ze ondo horrazpian agertzen direla beste guztien gauzak, orduan ikusi etorrakizu nori balio diot eta nori ez. Eske oso ondo eginda dago hau. Hide Cap, Bolto Suordo, Barrier, hau zer da? Full Ether, Rock Helm, Gold eta Rock, 104 Rockek. Robin Hood, Doomfinger ez diogu jarri. Lapis, Titan Best, Ruby Best, jarri ez dugu goiei. Hori ezin da ikutu. Eta hau, ez da ere. Hiru egongo dire bakarrik agian. Landbridge. Eta honek beste toki batera eramango gaitu orduan. Baina lurrean, in the land. Vale. La Land. Zondo egina dagoen, eta detailea hor erdi izoztutako zonalde hori. Gora. Txiririririririri. Toki polita. Blackbird. Kajar. Kajar. Ya ze beldurra horreko. Uiu experiments. Ze klasetako esperimentoa, hau monstrua hau ez beldurra emateuten. Your body from hours. Zuek ez, duzute kidnesik. Bira, hemengo simbolo hau da lehengo ireki ezin itzazken aten simboloa. Rainbow Shell izun estone. Eskerrik asko, hemen zer dugu? Aizia, baita ere. Vale. Hori non? Hor. Menortzuk diote ez dugula energia hori behar gehiago. Sua. Ni ezin diot hitz egin, hemendik. Kaixo. Lehengo berdina. Lode Silva, akano zelden. Vale. Zug behar. Lo demás, Mastercard. Norena, noren laguna. Norena. Janus. Norda Janus. Xala. Xala, het xala. Eta Janus. Talentu duna. Estainu haupa. Ze skill. Nola ez dula jola, baia jola dula. Hacemos estaño. Earthbound One.
Osa, pixkat arroputzak hauek, ez? Pentsatzen beste baino behar direla. Ozean Palace, gauza asko ari dire irekitzen, Goiko iparraldeko gaztelua eta Urazpiko gaztelua edo jauregia. Osa, esklabu bezala dituzte. Baltasar, Melchor eta Baltasar izaut ditugu. Gaspar falta zaigu. Hauek esaten dute. Gurus of Life. Arroputzalakoak. Elementuen gainetik dagoen botere bat aurkitu dutela. Zer da, nu? Monstro hori? Xala. Janusek ez dauka magiarik. Vale. Eta honek ez digu hitz egin nahi. Toki arraroa benetan. Moonstone can be recharged usually in the sun, but it takes eons, so it unlikely for us to see that your glows again. Orduan, segurazki, eraman beharko dut Moonstone horietako bat, hau da, ilargiaren argi bat, berriro 75 milioi urte prehistoriara, eta hor badago nola da? Sun Mountain edo lako zerbait, nun beti jotzen duen eguzkia, eta hor segurazki hartu beharko dute etorkizunean. Dena eginda dago. Dena ikasi dugu. Behar dugun guztia daukagu. Eta orain, guzti hau berriro ez egitearren, gordeko dut. 43 sabe ja, Blackbird, hau izango da hegazkina. Nortzu zerate. Zer jola izu? Bai, dena ondo. Soldadua. Dalton darra. Ara, profetak ere hemen. Jugar horrek apur bat nahaztu nahu. Ez duzulako komatxoa ikusi ez da? Oso. Apostrofoak oso. Ze esan dit. Txorakeria besterik ez ditu esan. Kajar. Kajar. Hemen dago esatea onartuta dago, ala dirudi, ezta? Nere kalanean ez dago zentsurarik. Ez dakit kendu nuen edo zer egin nuen. Egia esan. Baina ez maiuskulas jartzen baduzu, igelak agertzen dira. Zergatik? Batek daki.
Opa igelak. Pasa ditut hauek. Alpro hauek. Ez dakit zergatik den, Txatean ez pantailan bakarri, bai, pantailan agertzen dira. Ez galdetu zergatik den. Bueno, norbaitek esantzun. Twitch TV, ez dakit asmatzen ari naiz. Ez dakit zer TV neukala, eta oso ondo. Ez galdetu zergatik, hori da. Kabe. Akabe. Ze alpalaz. A ber, hemengo jendea. Queen Palace. Center of the Universe. Mesedez, Galileo bat behar duzut hemen, azkar. Derrepentian. Igual energia hori izango da Labos, eta Labos aurkitzen dutenean, hor nahi dute, igual da Labos nahi duten energia, ez dakite zer egiten ari diren. Eta hauek esnatuko dute Labos, edo Labos esnatuko da, eta suntxituko duena. Horregatik dago Under the Ocean. Xalarena bezala. Xala eta Janus. Beste, hau goian dago. Hainbeste lo egin gero esnatu behar ez duten esnatzeko. Esnatu behar ez duten esnatzeko, bale, gaizki ulertu dut, bai, hala da. Ez dakigun orden datman. Baltasar! Secret Room en Asa eta Kajarren. Aurkituko ditugu. Mamon. Mamoien masina. Etorkizuna jakingo balu bezala, gu bezala, karo, horregatik esaten du gu bezalako lepoko bat daukala. Horrek esan nahi du bidaiatzen duela gu bezala. Noski. Hau izango alda etorkizunean lortzen dugun zera. Azia. Hiruguruak jundira. Ojo, Chrono Trigger bat egitena. Mamoia. Ikusiko dugu Mamoia zer den. Hemen ez dago soinurik, orduan igual atzera jungo naiz. Pikutara junda jokua. No jodas.
Txe, eskerrak hau daukagun. Eskerrak. Hau da, Super Nintendo Miniak daukan abilezietako bat. Gorde dezakezu partida. Gorde dezakezu partida, lau save state dauzkazu. Eta gainera rebobinatu dezakezu, pues rama iristen zaion unera. Dauka memoria RAM pixka bat, eta hor juten da gordetzen aurreko, pues dakit, juntzaitezke 30 segundo atzera, holako zerbait? Ez dago gaizki. Hola, ataskatzen baldin mazaizu, edo bueno, egin nahi baduzu, nola da, Prince of Persia bat, ba, itzuli zaitezke atzera. Baina, bueno, ni normalean hori ez dut egiten. Baina, holako momentutarako nun ataskatzen zaizun, pues, oso meta bai. Xala, ez xala. Janus itzuli zera. Magus, Janus Magus. Zer da hau? Amuleto bat. Babestuko zaitu. Ezin du berekin egon. Ez da gure ama. Hala dirudi, baina altatu egin da. Oso ondo. Nortzu zarete zuek. Ez du jola. Elkar ikusiko dugu aurrerago. Alfador. Alfadorrek... Alfador katua izango da. Juntzaitez, alde mendik. Beste aldera. Red Rock as the Mammon Machine. Red Rock izan daiteke edo Labosen zati bat, edo izan daiteke Dreamstone. Claro, Red Rock, Dreamstone, aidenak dauka orain zentzua. Horregatik da Dreamstone. Dreamlandeko hauek erabiltzen dutelako. Ai ama. Hau noraz zijoan? Saiatzen naiz hona etortzen, a ber... Mamoien tokira. Ea ez den ataskatzen berriro. Orain ez da gelditu zera musika. Mamoiak. Pervades. Pervades? Zer esan nahi du? Pervade, behiratzen nahi naiz, Pervade. Perrada, ez. Edatu. Ez dut aurkitzen. Edatu, edatu. Impregnar. Zertan gelditzen era.
Bale, balio dit. Biak balio didate. Eskerrik asko. Mamoia. Ikustera etorri zera? Yes. Ostra. Ikasi daz... Word referentzen ez da gertzi. Ikasi idazten horra idazten aurkitu dut nik eta. Toma ja. Ikasi idazten. Hiru guruak egin dute Mammon Machine. Melchor. Baina juntzan. Bai. Ikutu nahi dut hemen dagoen hori. Akusazio larriak. Ez da ezer gertatzen, bale. Bueno, apostuak. Ez da blokeatu. Let's go. Berriro animazioa jakiteko. Hori da nahi dudana. Hori irekitzeko. Behar dudana. Takata. Eta horrek agian irekiko... horrek agian ere irekiko ditu lehen aurkitu ditugun kaxak. Xalaren antzekoa. Chrono Trigger Things berriz erasoan ala da. Vale, saia gaitezen. Baina... Mamoiaren garena baldin magoaz. Gustatzen zait, inork ez duela ezer sumatu, inork ez du ezer ikusi, mamoien boterea berda. Bai, ala da. Mamoien boterea. Mamoiak ere baitut. Ei, lortu dugu. Beldurri gabe, Krono. Bira. Erregina, txala, ezkerrean sorgin bat, eta eskubian lehengo tipoa? Nortzu zareten, nola sartu zeraten? Gaizkileak gu? Gurua baino okerragoak. Golem. Hau da asuntoa. Ontara etorri algera. Baita zera ere. Suntxitu ez nago ba. Copies Physics.
Nola kentzen du 400 da piku? Ez di denborarik ematen. Barkatu? Ez dut toke bat ere... Igual hori fizikoa da? Vale. Ah, vale, vale. Hori igual horra maitzen da, Ez galtzea zegoen pentsatu. Nik apostu baietz egon aukera bat best tipo hori gaientzeko. Igual bota banio magia, 1 oro, magia. Ez lidake hainbeste kenduko. Norra izango da profeta. Galtzeko pentsatu zegoen borroka hori. Bai, seguro posible dela irabazi. Ni uste dut, pentsatu dago galtzea fijo, pero... Miratuko dut. Honek hile urdina eta luzea dauka. Baita ere, beste magus izateko aukera bat. Igual profeta da magus. Piramidea.
Bai, etorkizunean. Ze ondo esaten dizutela, bazpa, oroitzen ez bazera. Diseinuan 100. Bat baino gehiago aurkitu ditugu gainera, beste aldean. Hau ezin dugu, baina etorkizunera joan gaitezke. Etorkizuna encounter. Hau da, lehen esaten tokia, hau da eguzkiaren mendia edo eguzkiaren koba. Hauetaz paso egingo dut. Hauetaz ezin dut paso egin. Lortu dut. Nik ezin nahi kejun, ez da? Bueno. Hau, hemen sartuko dugu, ea magia ematen dioten. Magia existitu baino lehenago jaio zen. Ba, ezin du magiarek izan. Arrazoi zen neukan nor bait. Irakurri dudanez golema garaitu daiteke, seguro. Eta historia asko aldatzen da, esaten du. Pot bait hori edozin magia baina indartxo gada edo nola. Bai, hori egia da. Mystic Mountain ez. Etorkizuna protodome bai. Leheni gautatzen izut eta berdin jarraitzen du historia, eta bale. Igual zerbait aldatzen da maiera, olako zerbait, bine. Faktorin bazegon? Ez, faktorin esango nuketzegoela. Bat ere itzuli behar dut atzera.
etxera. Aupa Joni. Bueno, hau bi toñakin pikutara jongo dira, ezta? Isa, joaz du ezer kentzen. Hemen ez zegoen baten bat. Ez, hau beste aldera jutekoa zen igual. Keeper's Dome. Txikito! Ez, azpitigu barrun. Batzutan egite izit efektu arraroak eta ez dakit non den goian eta non den behan. Hau da horietako bat. Ez dakitzen bat ikusi dudan, Nik esango be bat baino gehiago. Ninez Baltasar, arrazoiaren gurua. Salabos ari da planeta jaten. Eta indartsuago bihurtzen. Orduan hobeto izango da Labos hasieran akatzea. Bai, Melchor eta Baltasar, Gaspar falta zaigu. Labos disappeared really when he was summoned away by a mighty wizard lived in Guardia. Hau da, Magus. Miratzen da 89an. Hor dator... Replicate. Zartzen ari naiz. Beroz eta zarra. Wings of Time. Ya sé guay. Nola akizu zein den aurrea eta zein atzea. Vale, eta barrura sartu nahi badut, my friend.
zer da, hau? Bale. Azken pieza. Bai. ¡Oh! Baltasar da. Bale. Bere memoria. Y-koa. Rasten time. L eta R hautatzeko garaia. Epoch. Ezberdina espero zenula, zer espero zenuen bada. Hor, barruan. Baltasar, esan du Baltasarren memoria ituki Epoch ituki esan du bira, kronoren zea badauka, ustra, end of time. Esango dut, esan du bere memoria, Baltasarren memoria sartu dela monstro hortan. Prehistoric, Dark Age, Dark Ages, Middle Ages, Present, Apocalypse eta End of Time. End of Time izango da itzultzeko lehengo tokira. Ez dakit nora jo. Nora joan nahi dut. Prehistoric ez, ze hortik nator eta ezin dut itzuli handikan. Nora itzuli nahi dut? 12.000 BC ez naiz jun, ez? Hori da. Dark Ages da... Hau. Lehengo hau. Txun, ikusi zute hor goiko hori? Hori igual izango da Labos erori zen tokia, baina igual itzala da hor ikusten duguna, goiko zerbaiten itzala. Banekien ba. Osa, magiarik ez baldin baduzu, pikutara. Ostra! Asko balio dute dena, Bat, 5 bider hit on magic enemies, toma ya. El demonio.
Nintendos, Playstations. Nahi dute labos xurgatu. Janus gaiztoa dela diote. Hiru guruak eta xalak bakarrik tratatzen gaituzte berdinak izango bagina bezala. Vale. Bai, badakigu, elkarrekin bizi zinaztela. Aeroia hor bilatuko dugu. Bazpa gordeko dut, ze... Break the seal. Hori da gure pista. Power tap. Baditu jada bat baino gehiago, ez? More power. Magic Tab. Vale. Ikusko dugu, mustra hauek zer dakarten. Gira ezpata nola aldatu den. Attack power up. Baina, neria lo beraiena. Kunderra. Chrono learns life. Simon life. Ostra. Amar balio du, bino ekartzeko, bizitza ekartzeko gai da. Berdina ba. Lightning B, antipodak. Lukak protect. Kolorez berdineko baldin badira, zerbaitengatik izango da. Ezin duzu hemendik pasa. Protect hori. Nora begira dago Chrono. Ostra.
Barkatu bina, ora weird egin nahi dut. Ez dira zertxo dekentzen. Horri ez dio zerkendu. Venga, neska. Hirurogeita bi bakarrik, Punterra. Honek denerik handuko dira, ezta? Zergatik ez dut revive erabili? Ez dago lako hilda. Zagaizki jolazten nahi zen. Hilko naute. Jo, macho. Ba, akabo. Zuntxitua. Ostra, Zaitzegon. Sentitzen dut. Baina emakume honek. Doomfinger is the time.
Imaginatu durengo zaila izango dela beren arma gogorra aurkitzituzun arte. Frogek Masamunerekin kritiko pila jotzen ditu. Dakit zer esan. Punterrak, Igual maila pilo bat daukate baita ere, igo naiz 2 maila 2 borroketan. Hau bai, gero arte honegin. Eta eskerrik asko pasatzeatik. Ikusten, gero... Horri bakarrik egin dizaioket Max Cyclone. Ez dut aldatu. Zagit, ataskatu gelitu izan balitu ezela. Roketo pantxi. Ez beste asko zobeatzen. Eta figatzen bazera alderatuta besteekin, ez dira inazkarre kargatzen. Ez dira joaz azkarrek esan nahi du hauek maila oso altua daukatela, segurazki.
Hau pale bianatan, eskerrik asko pasatzeatik. Hemen nago sufrimenduan, uste dut maila handiegia daukan tokian sartu naizela. Eta hortan dihar dugu. Baten batakatuko aldugu. Robo ezin mesedez, robo hilda. Fijatu, geiztekin nagola. Kriston abilua dara madala, baina hala ere, eske konparatuta hauekin baino askoz lehenago rekargatzen dira. Ez dago zer eginik. Marle mesedez, rekargatu. Bat akatuko bagenu behintzat, bat bakarrik. Fokus bati, pues igual bai, baina ez diate gusten, eske segituan akatzen naute. Segitu zenbat kentzen duten. Jo, eta gainera, justo lokartu dute krono. Bat hilko balitz behintzat bat, mesedez. Hau zerrikeria. Ni baino azkarrago erasotzen dute. Bueno. Sufritzen ari naiz, ez dakit zenbat daramadan ja.
Espero du gutxi faltatzea, bai. Goian daukan dende horrek batzutan rekuperatzen ditu. 50 bueno, zein beste. Aha. Es que se rigería. Ai, horri ez. Venga. Oazen. Horrentzako ez daukat zurik, baina behintzat. Denaren aseguratzera joan behar dugu. Roketo pantxi. Handik asko kentzen dit, Oso azkar errazionatzen dute. Aguantatu robo. Punterra. Hortzegon gakoa lebianatan bateri fokusa egitea. Kerrik asko. Resistentzia daukate, Biderbi mina. Hori neria zen, ez? Robok abiadura lortu du. Berriz, ez da gelditzen. Punterra behintzat. Pakean utziko aldan zuten. Eta berriz kronoren gana, 156. Zezkite MP askori gelditzen jada. Ez dula hil nahi. Berriz kronoren gana.
tonik pixkat hartuko dugu. Zebestera nerekin sartzen jarraituko dute. Ei. Ara lotara. Ez da maitzen, Nik uste sartu naizela berandu, osea, goizegi, toki ontara. Eta maila gehiagi daukatela bezala, ez da normala. Boss bat baino zailagoa da hau. Berriz, beti kronoren gana, venga. Jesus, bazen garaia, txo. No espero baiet. Oso azkarra. Desetxore kentzen. Zergatik kentzen dio horrek 77. ¿Serio? Marcado. Ah, vale, eskerrak. Ala, tabletik gora. Zerura. Hemen beste txai badago. Crimson Rain. Espero dut. Bueno, basta. Tonikoak eta eterra gastatuko ditut. Euskalo borroka hauek noiz arte irango duten. Me esango nuke esperientzia asko ematen didatela, ez?
segunda bost. Eta... Ez zaizkit eterra gelditzen. Full ether. Haiek ez ditut ikutu nahi, bazpa. Lode helm. Bai, hobea da. Lo demás son tonterías. Mendik akaso. Oh, azkenak. Espero. Pam. Bizkorrak dira, garlik hauek. Levianatan bide bat ezer nuz eguna. Hasi dituzu... bueno, oraindik ez. Last of Us ekin zaude oraindik. Nekatuta baina ondo, bueno. Last of Usen arituko zera gaur, edo aritu zera. Platinorako zema gelditzen daizu, bakarra, ez? Ostra. Logro bat gehiago eta platino. Bertan zaude, topera. Aste honetan bukatuko duzu. Levianatan da ezautzen dudan platinatzaile handiena. Joko guztia multitasking. Joko guztia platino pasatu ditu. Edo logro guztiak edo dagoena. Ze ondo datorkidan shelter skelter hau. Elektrikoak izango dire hauek. Laser pixkat, izotz pixkat, eta etxera, txibiribirin, gongon. Ice tackle. Bale, norbait, zaindu. Eskerrik asko mendi pasatzeagatik, eta hurrengora arte. Ea bihar ez dut uste, igual larun batean ratotxo bat, igual goizean, ez dakit, ikusko dut. Eta bestela ez dakit youtubera igotzea merezi duen, akaso bai? Bestela ere, mila esker pasatzeagatik, eta hurrengora arte. Ondo izan, aio. Orain MP-aki magia daukadala.
Lapis izango da, lapis lazuli edo lako zerbait. Hotelak dire, denak bate sakatzea, mundiala da. Krono maia zigo da. Imaginatzut hori ez dira elektrizitatearekin ezer kentzen. Bueno, kunterra hori dire kristorenak. Bai. Eta honi magi godio danez kentzen ditu kriston bizitza pila kentzen du. Aske hola igotzen dire esperientziaz. Ez dira maitzen, igual gehiagiari naiz gastatzen. Eta eskerrik asko zitalko. Ongi etorri. Hemen jarraitzen dugu zertan nahi du zera. Zertzen eukan, zure zuzenekoan, bakarrik zatoz, bueno. Ongi etorria zera berdin. Zertzinen egiten. Ikarazko jokoren bat, Forgive me father. Irakurri nuen telegramean. FPS bada. Ez da ikarazkoa. Komiki estiloko. Nola zen, 13 bezala. Zer da, tipo Doom, nola? Osa, Doom, boomer shooter horietako bat. Naiz akordatzen ondo, 13gaz, baina bai. Hola, cel shading komiki estilokin baita ere. Duela gutxi jolastu nun. Eta, bueno, ez zitzean oso nahi iruditu, baditu ideia batzuk hola desentekoa, bino ez zitzean asko gustatu. Quake estilokoa, bai. Osa, estilo hortan. Ze jokori buruz nabilen 13 isa 13 erromatarrez. Orain bai, hori da. Hau zer dire? Tximinoak. Nengoen ba. Blizzard Chaos. Bueno, efecto polita. Osos. Eskerrak kunterrak ez dela.
nahiko zarra, bai, PlayStation 2-ren garaikoa. Zaki PlayStation 2-an irten zen, GameCubea bai irten zen. Eta nik, ordenagailuan jostatu nintzen. Eta, pues hori, ideia ona dauzka, bino, bastante ortopedikoa da jokua. Hori, arma bastante generikoa dauzka. Eta pixkat aurrera, baitu sigilo une batzuk non saiatzen den komikien antzera iten ikustarazten hau dago hemen, beste pertsonaia dago hor, orduan begira nora mugitzen den, eta hola sigilokin pasa zaitezke atzetik, baina oso txabakanoa da lehortatik. Steam bertsioa ez dut originala ondo dagoela, baina remakea ikusten baduzu originala eta gero remakea sumatzen da kentzen dio komiki estiloa. Eta grafiko batzuk cel shading antzekoa bai, baina oso cel shading filtro gutxi dauka eta dirudi pixkat errealistago saiatu zirela egin beharran komiki estiloan. Eta hori da egia esan jokoa daukan sharp baldiena komiki estiloan dagoela, zen beste guztia pixkat, pues hori esan bezala ortopediko txabakanoa da. Bai, remake horrek eduki zituen oso nota txarrak. Eta mereziak. Gero, oso bugeatu omen zegoen, nik ez dut probatu, bino ikusita bakarrik esate duzu, xarma guztia galdu du. Zeukan xarma guztia galduta. Zentzuri gabe egia zen. Neri gustatuko litzaidake FPS-ren batera jolastera hortikan daukat Metro zuzeneko batean, Time Hat zuzeneko batean, bino arazoa da ez dakit nire ordenagailua OBS eramaten bakarrik CPU-a topera jartzen da. Eta Metro ondo mugitu dezake, ezkana falta zaizu. Nik ez dakit zein daukadan, bino Metro 3 dira, ez? Neri ez zitzaidakea jolako erostea, bigarrena baldin badaukat lehenengo erosi, edo lehenengo baldin badaukat bigarrena, dena delakoa, ez dakit zein den zein. Ez zitzaidake ajolako, bino Time Hat, Prevent, Stop, and Slow. Eta gehiago. Bino gustatuko litzake, asuntoa da hori, arazoa daukadala ordenagailuak ez dit ematen jolastu eta streameatzeko. Zio kontratu eta segituan komutze dizu arazo hori ez. Behar dudana da beste ordenagailu bat OBS-ek tiratuko didana. Eta ordenagailu hori konektatu. Beste Magic Tab bat. Ordenagailua konektatu eta ordenagailu batekin jolastu eta besterekin OBS eduki. Nik uste nire ordenagailuen ondo jungo dela Metro, bino ez streameatzen dudan bitartean. Gertatu zait, gehiegi exigitzen ez duten jokuekin, ze guai efektu hau ez? Igoko banintzu zer, ez? Horain, efektu atzeraka ez du funtzionatu.
iritsi gara, tontorrera. Eta hori, pues igual, borroka joko hau, Melty Blood borroka jokoa, nahiko berria da, bino ez da oso exigentea, eta oroitzen naiz, uste zitalko bazinela, jutentzen PowerPoint baten antzera. Harrapatuta dago Guru of Life. Zer gertatzen ari da. Ara. Nola ez, beste monstro bat. Gigagaia. Ostra, zentrifugadora. Ia zaurpegi jartzen duen. Ale, zaindu zitalko. Ondo izan. Dark Plasma Shadow. Inbartena da, besoak suntxitu nik uste. Ez, robo hilko da. Menudo robo. Buah, chaval. Ez zegoen aukerarik. Ez zegoen aukera handirik. Sí, hombre. Ah, vale. Full Ether. Magic Tab. Notena da, atzean gorde berriz. Zala behintzat jantzkiak eta dena mantentze ditut, ze bestela. Wow. Eta ez dakit, barrera horrekin zeu zer egin beharko dut. Zail dago, ez? Kristonak entzen du. Hasi aurretik ja...
Ez bat, bi baizik. Zenbat kentzen dira orain. Hala ere kristona kentzen du, Ze broma dago. Gilda. Ba, igualin barko dut grindeo pixka gehiago, Ze honen kontra ezin dut. A ber, zenbat behar du nahiaz igotzeko. Non jartzen dit, hemen. Tek, hemen igual. Confuse. Hemen jakin nahi duena da. Gure bi. Eta honek dauka Restore alaiz. Ondo dago hori. Baina uste ez diala jartzen, zenbat behar duten maila zigotzeko. Hori erasoa da. Hemen jarriko du, claro. Next, 3.900. 4.000 eta 800. A ber zenbat behar dudan. Hor erdia askatuta gelditu da, beldurre pantik. Nacho. Marlek zuntzitu dena. 1000 ematen didate. 1000 ematen didate. Eta zenbat esan dut behar ditu dela? A ber, hau igo dela, 4.000 bakoitzen. Osea, 4 borrokaro maila zigotzen naiz. Igual etorri naiz goizegi ona. Eta inbar duena da pixkat grindin. A ber. Eraso besterik ezin dugu egin. Miss. Gogorra hau. Miss. Badijoa. Maia zigo dugu, pues horien kontra ez naiz borrokatuko, ez dute zertarako balio. Marlenen gana topera. Bueno, utzi Marle pakean mesedez.
Krono ez. Ez du nahikoak entzen. Gauza. Dena daude konfuntzio bezala. Eskerrak punterra daukadan nahi dute. Horretarazten dit Pokemoneko nola zen? Atake arena olako zerbait. Ez bomba lodo. Geizten zula prezisioa. Eta gainera bizitzak entzen zuen. Ez berriz ez, mesedez. Hala, punterra. Ez zertxorek endo. Ezkerra faiatzen egiten. Mila esperientzia do maila bat gora. Boom, boom. Eta etxera, txibiribiri mongon. Horiek 6 bakarrik. Eta hauek? Zortzireun. Hauek emango dut ez? Hauek 1000 iritsiko dira. Lightning bat. Punterra berriro hor salbatzen. Beste 1000. Oso azkarrari nahiz mailaz igotzen eta ai, hori ez du nahi. Beste 1000. Zortzireun. Dual touch, pure touch.
Gotena da igual, hemendik mugitu ez, zen hau guztia 1000 ematen dituzte. Mesedez korrono saltatu. Hola, bai. Ez ditu akatzen hauek, nahikoa da? Eta ere, bai. Hau dira gehien emate dutena, 1000, gauza batzutan. Eta hemen? Lehenengoak zenbat emate dute? Seireun igual. Full ez dut emango. Besterik ere ez daukat. Besterik ere ez daukat. Marlek aiz egiten uzten dian. Zaize bati jartzen diren kronoren aurka orain. Baina balio dit. Eta honekin etxera. Beste 1000. Igual normal jota ere akatzen ditut. Pam. Ala, zer direko 324. Batera utzi bana hau izango da beti uzten dula batera. Beste bueltaxka bat egin dugu. Grindeito hauek ez dire oso zirraragarriak egia esan. Zenbat behar dut orain igotzeko? 6! Hurrengo borrokan igotzen naiz. Zau 1000koa da, ez?
Marlerekin zebatzen badira. Krono bat. Ai ez. Roita meretzi bakarrik. Bueno, kaosa denentzat. Eta okerrena. Ze gehiagik gitarratzen dut horrela baldin bada. Ai, amatxo, maitia. Automatikoan. Hortako? Eta marterdiak. Bueno, lehenengo aldia da grindeatu behar dudala. Ez dago gaizki behin grindeatzen baldin bada. Baina ez da divertigarriena. Eta hori gehien bat, ia etxai guztien kontra borrokatu dudala, Maia zigo dira, eta honek suposatzen du, 32an nago, beste 5.000, eta eske 5.000 ere zer da. Osbila zer da. Igual hauen kontra hau bota beharrean. Ara. Ez, hor neukan. Mola bai. Hirureunekin nahikoa. Beste 1000. Eta ez daki zen maila arte igo. Buelta bakoitzan 2000ko esperientzia dira. Berrunda 50 ja da. Laurehunda malago, bueno, kritikoa izan da hori. Ei, zure lagunei ez jo. Pentsatzea hain naiz, morratotxo bat gehiago naiz, igual grindeoa streametik kanpo egitea ez dakit. Moneritz eta jola egia zen. Gauza zati hau oso aspergarri izango dela. Baina nik dakidana,
ezin dut aurrera egin. Beste 1000. Igual beste tokiren batera jo naitek esploratzera daukadan gauzekin bino ez dakit beste non dauzkadan ateak. Ikusi duzu zeinen kontra borrokatu dudan hemen, zein den hemengo bossa? Monstro erraldoi bat, egite ditula 2 magia eta kartzen hau. Zati bat galdu duzu, bale, pues hemengo monstroa iritsi naiz, eta saiatu naiz birritan. Baina ni mugitu baino lehen, ere barra kargatu baino lehen, berek barra 2 aldiz kargatzen da, eta usten nau, eunera edo horrelako zerbait. Ez di denbora ematen berpizteko, ez zer egiteko. Eta fijatzen nahi naiz, hemengo etxaiak ere bastante azkar erasotzen didatela. Eta kriston esperientzia bila emate didate. Oraintxe bertan 5.000 behar ditut. 5.000 esperientzia punto behar ditut. Maila zigotzeko, pertsonaia bakoitza maila zigotzeko, eta borroka bakoitza 1000 puntu emate dizkit. Eta hori, etxaia begiratu nahi baduzu, Gigagaia izena zuen. Gigagaia. Berriro maila zigo dira. 33an eta beste 6.000 ia behar dituzte orain. Bi. Eta historiak hemendik bidaltzen dizu. Printzipioz bai, nik entzun dudana da, egin behar dudana da oraintxe bertan, blokeatu didate ona itzultzeko aukera. Orain nagon tokira itzultzeko aukera. Baina, lortu dut, lortu dut, esango dut. Bueno, denbora makina. Eta denbora makina erabili dut ona etortzeko, eta hemen daukadan misio bakarra, ez dakit beste non misiori daukadan, hemen daukadan misio bakarra, edo gelditzen zaren misio bakarra da, bilatzea non dauden 3 guruak. Eta 3 guruak daude hemen. Toki ezberdin batera jun naiz, eta esan didate toki hontan guruetako bat dagoela. Beste guruak ez dakigun on dauden. Orduan, bai, esango nuke historiak ona nakarrela. Nora tirokatu zu, neska?
Gauza hori, monstro hauek, hemengo monstro hauek, bueno, nahiko desenteki pasa ditu dala, kenduta hasieran aurkitu ditudan Dualtek Ice Sword. Hasieran aurkitu ditudan iratxoa eta bi zezen horiek. Hauek nahiko desente. Alzeneko monstruo eritxinez eta lehenengo segundoan zuntzitzen, no? Ez dut irauten, ez da 10 segundos ditut irauten. Agian beste guruak beste tokiren batean daude eta jun banintz eskubitara ezkerretara beharrean aurkituko nituzkeen erraisago ezakit. Ni bentsat, maila batzuk igogo ditut. Ez dakit 40ra iristeak merezi duen. 33an nago edo 34an. Edo jada merezi duen probatzea. ¿Duzu ikusi siquiera? Iruditu zait Zitalgo kontratatzeko esan didazunean hortik gertu agertu da monstrua. Ez horre, zure lagunei ez, hori bai. Zatik ez dira zartzen du. Txikito. Beste bat. Berriz. Zure lagunei ez, zuen lagunei ez. Eta hori faiatzeko gainera. Monstrua ikusi dut, baina hori bakarrik. Nik ere ikusi dut eta hori bakarrik. Ikusi dut eta gero ikusi bezain pronto tituluko pantalla agertu da. Ez dut ezer kontrolatu. Ba, ikusi nahi baduzu berriro, saiatuko naiz berriz juten. Eraso gogorrak lehen biak direla. Ja, baina berdin dio, lehen bi eraso horiek egiten ditu, eta ni bizitza errekuperatu horretik, osea, nire 3 txandak
egin aurretik, nire pertsonen 3 txandak bete aurretik, berriro egiten dizkit. Ez du akatu. Marle ez erotu. Marle ez erotu. Hola. Zakitzen bat maia igo ditudan jada, bino jungo bera bintzat. Continuous Tech. Horrek ze zentzu dauka. Hogeita hamalau. Eta hogeita hamabi. Ez dakit zen mailan nengoen. Igual 28an nintzen. Gozen proba egitera. Ez dakit zenbat estadistika igotzen den. Baina nik uste deskuidoan igual bez, Guru of Life hemen dago. Bizitzako gurua. Ze guru duzu? Eta esaten du interneten igual lehenago beste zeo zer egin beharko nukeela? Ez que begira, ez zer egin aurretik, boom! Horrek entzen dugu. Red Platterekin ekipatu, ez daukat. Behintzat ez dit hainbeste kentzen horrek. Suarena bai antzeko kentzen dit. Bino Shadow horrek ez dit hainbeste kentzen. Eskuak zuntzitu bai, eskubiko eskuaren, bueno, bere ezkerreko eskuaren organikoa. Ze horrek sendatzen du.
Robo gisa joa, kristonak entzen dugu. Hori ezberdina da. Vale, orain ezin dit bikoitzarena egin, eske, joder. Berreunda hirurogeita bederatzi, la Virgen. Ai, buruan ez nuko nahi, monotira. Ba, bost bat maila igo behar izan ditut, onaino iristeko. Eta egia da Shadow Fire Beam edo horrek asko kentzen zidan. Antzeko, baina Shadow behintzat pasada... Oh my goodness. Hau, ez nuen espero. Blasterra da gehien kentzen didan. Heroiko alda. Comencin Restoration, ez eskerrik asko. Zen garaian. Bueno, beste aurpegia dauka horra. Eskerrak, ze kronomepe gabe gelditzen ari zitzaidan. Irumila maila zigotzeko hurbil baita ere.
epilepsia. Eskerrik asko gauzoiengatik. Estaino, abixatzagatik. Melchor. Melchor beste aro batean. Aupa. Ez eta mamoia geroz eta gehiago xurgatu. Erregina geroz eta okerrago dago. Labosek berak kontrolatzen duelako. Mendia desegingo da. Mendia eroriko da, ez. Aiama, hemen eroriko da. Bueno, behintzat alboruntz erortzen baldin bada. Salbu gaude. Mammon Machine mamoia ulbritzen baldin bada. Berandutu baino lehen. Xala hemen dago. Elder. Labosen kontrolpean dago. Baina xalak badaki. Azkar etorri zara ba. Ocean Palace eginda dago. Eskerrak. Dalton. Zer esan nahi du honek? Ez dakit Dalton ona txarra den, imagino gaiztoa dela, baina tira. Ei. Gezurra esan du. Behar dute mamoia pizteko. Txala salatu behar dugu. Bera, krono. Noski. Orain ordu geroztikan 7 edo 10 maila gehiago ditugu. Mira. Zer da hori? Ezpata bat? Ruby Knife. Ez dirudi arma denik. Ruby Knife, item.
Ba, igual pixkat berandu da, eta nik uste ez dainu hemen utziko dudala. Hemen diba zegoen gordetzeko tokitxo bat. Eta listo, hemen utziko du, gastatuko du shelter bat hori bai. Eta orain pentsatzen nahi naizela, hori baino lehenago, igual erosiko ditut hemen basozten hemen? Bai, ez da zer moduz jokua, zurentzako? Hola, ikusteko divertigarria da, ze bestetan igual jolatu ditut akzio jokoak, eta ez dakit zer den ikusteko hobea. Komet, arro 38tik 60, eske hau erosi beharko nuke. Ondo, posten naiz. Ester. Dena xautzen dut eterretan, etzeta jola. Eta salduko ditut, behar ez ditudan gauzak. Esan beharra dago aspaldi jokatu dut nuela. Remember. Ah, vale. Eta nola kategorizatuko zenuke Super Nintendo joko guztien artean, no? Non jarriko zenuke? Zure top 5ean, top 10, top 15, 20? Nola baita esateko? Niri oso top, joku hau. Dena saldu dezaket. Gogoratzen ditudan gutxien artean. Claro, nik nahiko fresko ditut, Super Nintendo hau erosi nun, ba, atera zenean, ez dakiz urtean atera zen, 2017, 2018, eta orduan geroztikan gehien jolastu dana hau izan da. Orduan denak ditut oso presente. Eta, ostra, jokoa gustatzen ari zait, uste dut oso merezi dula, behintzat oraingoz, merezi ditula esaten zaizkion, da Super Nintendo joko onenetarikoa iruditzen zait. Onena, bueno, segun ze gustatzen zaigun, baina, onenetarikoa esango nuke baiet. Hola, bai. Ba... Listo ka listo esango dugu. Taka. Ostra. Alte felau eman diot. Bada kagada. Badago inor este raida egiteko?
Orain Firefox eguneratzen. Firefox eguneratzen. Ez dakit beste inor badagoen. OBS jartzen dut a tope, erabiltzea ordenagailuaren 100%, eta gero dijoa Firefox supermodel. Supermodel. Berriro sartu behar dut, streamera, tikiti, takata. Zebi. Eta beiratu, ea, nik daukadan inor, badagoen. Baina, bueno, dena den, ohera baldin magoaz, eta zu ere ohera baldin mazoaz, uste dut ez dagoela beste inorrola zuzenekoan, bueltaka, zemen erabiltzaia behiratzen ditut, eta ekaitza hemendi bueltaka dabil, bino igual deskonektatuta, reki dago. Ba, rekiri egingo diot. Ratatxu bat geldituko naiz berekin. Eta favorea egiten badiazu, oldarraldia garrasi egin txatean. A ver. Reki, Borderlands, agurtzera hori. Oldarraldia garrasi egiten dut txatean. Eta behintzat hori da. Agurtu egingo dugu. Unraid, ez unraid ez. Bai, ez dakit zergatik. Zerbaiteri gaizki eman diot. Bagoaz. Ale, gero arte eta eskerrik asko.